Jarraian, trontzalein arteko lehiaketan gorde beharreko zenbait arau aztertuko ditugu. Txapelketako lege eta arauak federakundia jartzen ditu. Lege horiek kirolaren ikusgarritasuna erakusteko asmoz jartzen dira. Ikus dezagun orain enborraren prestakuntzan kontutan izan behar diren zenbait arau. Enborrak garbi-garbiak aurkeztu behar dira plazan. Bestalde, enborren aukeraketa aizkoraren atalean aipatu dugun bezala egiten da. Gogoratu, egurri preziatuena pagoa dela eta neurriak ontzetan ematen direla. Etzanda doan enborrari erdialdean sartara zabal bat egiten zaio. Hau eginda, asto edo oinarriaren gainean ipintzen da, eta bukatzeko, enborra kulunka ez dadin kuina forma duten egur zatiez finkatu egiten da. Trontzalako enborraren azpikoa lurretik 45 zentimetrotara jartzen da, hauxe delarik enborraren garaitasuna neurtzeko era. Enborraren kokapena eta neurria legezkoak direla baieztatu ondoren, kirolariek beren lana egiteko duten tartea neurtzen da. Enborraren puntatik hainbat zentimetrotara marra bat egiten da. Enbor berean 2 bikote arituko balira 2 marra. Tarte hau kalkulatzeko, trontzalariek egin beharko dituzten ebakiera edo korteak izaten dira kontutan. Horrela ba, lehenengo korte edo ebakiarentzat 5 zentimetro ematen dira eta handik gorako bakoitzarentzat 2 zentimetro terdi. Dagoeneko enborra prest dago. Lanaren arauei buruz pare bat ohar egingo ditugu. Ebakiren batean trontza enborratik ateratzen bada, korteak ez du baliorik izango. Ebakiera baten erdian kirolarien errurik gabe egurra apurtzen bada eta lana jarraituz beste zatia arazorik gabe bukatzen bada, ebakiera hori ontzat hartzen da. Enborrean egin den marra gainditzen bada, trontzalari bikoteak aurrera jarraitzeko aukera guztia galtzen ditu eta deskalifikaturik jokoz kanpo gelditzen da. Txapelketan egiten den lana urtetik urtera aldatu egiten da, oraindik ez baitira arau finkoak ezarri. Hala ere, azken urteetan enborrak bai zutik bai etzanda jarri izan dira. Enborra zutik jartzeko etzandakoak ipintzeko ikusi dugun prozedura berdina erabiltzen da. Enborraren punta batean sartada zabal bat egin eta astoaren gainean jarri ondoren egurrezko kuina bidez gogortzen da. Ebakitzeko era berri honekin txapelketak ikusgarritasuna irabazi du, batez ere ikusleentzat.